hizkuntza politiketan jauzia egiteko garaia da. Gaur egun, oraindik, euskal hiztunok euskaraz bizi ahal izateko oztopoak jasaten ditugu. Hizkuntza eskubideak urratzen zaizkigu egunez egun. Eta eskubide hauek bermatu ezean, hizkuntza gutxituen galeran eragiten da. Honi buelta emateko, etorkizuneko hizkuntza politika birpentsatzeari eta adostasun sozialak lantzeari ekin genion kontseilutik, beste hainbat eragilerekin batera. 2021ko ekainean, Euskal Herriko askotariko 100 eragilerekin batuz aldatu dokumentua aurkeztu genuen. Hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala. Guztion artean, ondorio batzuetara heldu ginen. Lehena, egungo eta etorkizuneko behar eta erronkei aurre egiteko, hizkuntza politikak berrikusi, eguneratu eta berritu behar direla. Eta bigarrena, guztion indarrak batuz aurrera egiteko garaia dela. Denon hizkuntza eskubideen alde, gizarte kohesioaren alde, euskararen alde. Bereizkeriari aurre egin eta elkarbizitzan sakontzeko. Guztiarekin, helburu garbi bat zehaztu genuen. Euskararen erabilera erosorako baldintzak sortu eta bermatu behar dira. Baldintza horiek, bi maila desberdinetan sortu beharko dira. Alde batetik, maila individualean, hiztunek euskara erabiltzen jakin, nahi eta ahal izatea. Horretarako, hizkuntza gaitasunak landuz, motivazioa elikatuz eta oztopoak gutxituz. Bestetik, maila kolektiboko edo egiturazko baldintzak. Hizkuntzaren estatusa, prestigioa, araudia. Honi guztiari erantzuteko, hizkuntza politikak garatzeko ezinbesteko bi ardatz nagusi adostu genituen. Batetik, euskararen ezagutza unibertsalizatzea. Herritar guztiek euskara erosoa aritzeko gaitasun egokia izan dezaten. Eta bestetik, euskara eroso erabiltzeko eremua sortzea, garatzea eta elkarlotzea. Hala nahi duen edonork, euskara erabiltzeko inolako eragozpenik ez dezan izan. Batuz aldatu sinatu genuen eragileok, bertan jasotzen dena, gure egin, gizarteratu eta elkarrekin lan egiteko konpromisoa hartu genuen. Egoera aldatzeko eta urrats bateratuak emateko unea da. Nola egingo dugu? Adostasun sozial trinkoak eraikiz. Eta horiek baliatuz, adostasun politikoetan eragiteko jauzia egitea dagokigu orain. Batuz, aldatu.